2021-2022 ikasturtetik aurrera, Lauro ikastolako 2030 agenda planean, hauxe dugu zehaztuta garapen jasangarrirako 5. helburua. Genero berdintasuna lortzea eta emakumeen naiz neskato guztiak ahalduntzea. Horretarako, ikastolako harremanetan, edukien irakaskuntza prozesuan eta eskola antolaketa diseinuan hezkuntza inklusiboa, ez sexista eta ez homofoboa bermatu nahi ditugu. Lauro ikastolako 2030 agenda planean 5 helmuga ditugu finkatuta genero berdintasuna helburuan. Eta hauek lortzeko 15 ekimen. Ikastolako eremu eta etapa guztietan lantzen ditugunak. Ondoren ikusiko ditugu.